Musu Zapia banatuko dio Jone Vallejo Sánchez, Trotar kuadrillako ordezkaria. Bueno, Amurrioko jaietan gaude, jadanik, Raiza Alabak irakurri du bere pregoia, nahiko pregoi sumea, jendeari eskerrak ematen, eta gaude, bueno, Amurrioko jaietako beste ekitaldi nahiko esanguratsu batean dela kuadrillei, bueno, kuadrillako ordezkariei banda jartzera, momentuz izan dugu jadanik trotarteko kidea, eta hemen daukagu el goliko kide bat. Martínez eta Ángela Rico. Ane, San Landibar, representante de la cuadrilla. Entzuten daia danik kalean kuadrillen zarata, oraindik ez da jende asko urreratu plazara, baina geroz eta jende gehiago ari da biltzen. Eta zera, hemen gaude ikus dezakezue, boliko kideari jartzen ari direla jadanik bere banda, eta bueno, orain, Zapia, eta nola ez, txaloak. Txalo Zaparra da kuadrillako kideen ordezkarientzat. Zinegotziek jartzen diote banda, eta hortxe. Eta orain ziurrenik entzuten duzue, bueno, kanpoko bozgerailuetik, orain Euskotarrakeko ordezkariaren txanda. Diego Uribarri, Euskotarrak kuadrillako ordezkari, Banderatea, Jane Rodríguez eta Musu Zapia. Arantzatu, Zaratzara. Oso, hemen da ikusten dugu, Zapia, eta ziurrenik laster beste Txalo Zaparra da. Kuadrilla jarraitzaile nahikotxo, bertaratu dira udalbatza aretoan, horiek dira zaratatzuenak, una hauetan, ziurrenik ordezkari honen lagunak, alegia. Eta orain, herriarenak kuadrillako kidea, lukena da ba. Herriarenak kuadrillako kidea da, baina ziurrenik batzuk ezagutuko duzue, bueno, Belgorriko abeslaria ere badelako. Bueno, tamen ikusten dugu nola jartzen dioten banda. Eta laster Zapia, aldrebez jarri diote banda. Bueno, berriro ere txarto. Une urduriak hauek jaien astapenetan, eta bueno, zertxe daukagu herriarenak kuadrillako kidea, jadanik bere jaietako uniformearekin eta ordezkari uniformearekin. Orain argazkitxo unea, Txalo Zaparra da hemen barrutik. Eta, bueno, esan bezala, minutu eskaz hauetan, emisioa hasi dugun minutu eskazetan, jadanik koloreztatzen hasi da plaza, geroz eta kuadrillako uniformi gehiago, eta bitartean hemen daukagu beste ordezkari bat, kuadrillako beste ordezkari bat. Tantza lagunakeko kidea. Mónica Baitan, Gil Pañuelo, Loponen, David Romero y John Berganza. Al representante de Tantza Lagunak, Endika Beobide da. Tantza Lagunaken ordezkaria. Bueno, hemen ikus dezakezu, entzun dezakezue gehien bat ikusi baino, udalbatza aretoan ja giroa nahiko bero dabilela.
Aurten, beste urte batzuekin alderatuta, bueno, jende gutxiago dago, Udalbatza aretoan, nolabait sartzeko neurriak asko zorrotzagoak izan dira, jendea geratu da kanpoan, ohikoan igotzen den jende asko geratu da kanpoan, eta bueno, ez dakit entzuten den kanpotik ere, eta hemen daukagu, bueno, hemen daukagu Txabolakoko kidea, bueno, Udalbatza aretoan dagoen jendearen animoak piztu duen ordezkaria, eta bueno, badirudi patxada sartzen ari dela, umore sartzen du Udalbatza aretoan dauden lagunen algarak, eta hortxe dabil, banda jartzen, giroa momentuz umoretzu hemen, eta bueno, gehien bat kuadrillen ordezkariak pasa dira, euren, bueno, zapia eta euren bandaren bila, eta 20 minutu eskaz, falta dira jadanik, bueno, Iguarrakoa jeisteko plazatik, eta zera, balkoira heltzeko. Eta orain bai, Saioa Gerra, jaien ordezkaria, berriro ere txalo zaparra da hemen Udalbatzan. Bueno, Naiara Baraiobrek jarri dio banda, nolabait egiaztatzeko ondo dagoela, gogoratuko duzue atzo istripua izan zuela, bueno, ezin egotzi lanak eginda, ospitalera eraman zutela, baina bueno, sasoian jadanik jaiei aurre egiteko, eta, bueno, pregoi ekitaldi honetan parte hartzeko, eta orain, bueno, bandak jartzen. Eta orain bai, giroa ja puri-purian, une hauetan, zera, Udalbatza aretoan daudenen artean, gehien bat kuadrillako kideak izan dira, bueno, giroa berotu dutenak, eta, bueno, orain izango ditugu 20 minutu luze, 20 minutu luze esan nahi dut, bueno, ze azkenean, ia urtebete itxaron duzue, bueno, jaiak disfrutatzeko, eta orain 20 minutu eskaz, baino ez dira geratzen txupina hazteko, zera, Iguarrakoa jeisteko, eta berez, eskatuko diogu Txaber gure kamera langileari Iguarrakoa hartzea, hortxe dago, itxaroten Iguarrakoa bere txanda, eta, bueno, ikus dezakegu adibidez hor lagun bat orain, bueno, gerrikoa jartzen, apur bat estu dago mutilau, jaiak azteko, baina, bueno, hor dago gerrikoa jartzen, eta kuadrillak hasi dira sartzen, kuadrillako kide ugari hasi dira sartzen plazan, gogoratu plazan kuadrillak direla nagusi, herritar ororentzat dago irekia zera, gonbidapena, baina nola ez, bueno, gehien kolorezatzen dutenak dira kuadrillak, kuadrillako kide anitzeko, edo adin anitzeko kideak, eta bueno, ikus dezakezuenez hemen balkoian hasi gara ja ez du egoten, kuadrillako geroz eta ordezkari gehiago, 20 minutu falta dira, baina bueno, badirudi luze hartuko duela giro beroketa honek. Hemen ikus ditzakegu, bueno, kuadrillak sartzen, kuadrillak giroa berotzen, eta zer daukagu gaur? Bueno, gaur dakizuenez, izan dugu jadanik kuadrillen aurkezpena, hori izan da eguerdian, gero izan dugu poteo musikala,
6etan, aipatutako Raiza alabaren pregoia, eta 6:30, hau da, duela 10 minutu eskaz, izan dugu, bueno, hortze dugu, bomboa apurtuko duten gaur, baina, bueno, esan dakoa, gau 6:30 izan dugu kuadrien kideak banda jasotzen, eta, bueno, 7etan, txupina bera, bueno, etxun dezakezu hemen kuadriak topera daudela. Eta, bueno, esan dakoa, 7etan txupinazoa bera, eta iguarrakoaren jeitsiera. Eta, bueno, hemen daukagu Euskotarrekeko kideak hooligan une batean, bere jarraitzaileak berotzen, gehien bat, bere jarraitzaileak deitzen eta batzen, eta, bueno, badirudi hasi dela kuadrien arteko gerra, hor ditugu txabolakoak gerran, zarata eta burrumba gerra honetan parte hartzen. Baina, bueno, egitaraura itzulita, 7etan esan bezala txupina, eta handik aurrera, hau da, behin iguarrakoa jeitsita, izango dugu batukadaren kale jira, Mariak eta Marigabon erraldoiekin, 7etatik 10 aldera izango da, bueno, 7etatik, eta gero 7etatik 10 aldera indarkeria matxistarik gabeko gunea, izango duzu Larrinagako Oinezkoen esparruan, eta 9etatik aurrera Etxebarria aita seme trikitilarien emanaldia izango duzu, bueno, eta Etxebarria aita semeak gure eskualdeko, bueno, artista nahiko ezagunak dira, ia jai guztietan aritzen dira, Aiaran, Arrankudiagan, Zoion, edozein lekutan topatu ditzakezue. Eta, horren ostean, 9:30 izango ditugu Streetlight, Osabier Romeria eta DJ Barro Juan Urrutia plazan. Eta, bueno, 11etan Dardara eta Jaraldeko soinu sistemak parkean, jaiarrikoien aldeko txosnen gunean. Eta 11etan ikusgunean LGTBIQA+, kolektiboaren postua. Eta bihar gogoratu nahi dizuegu aurren eta adinekoen eguna dela, eta bueno, 10etan hasiko gara Amurrioko aurrentzako supakien banaketarekin, gero beti jai fanfarrea, egongo da kale jira batean kalea girotzen, eta 11etan aurrentzako parkea, suposatzen dute puzgarriak eta barrekin, 11etan hiribilduko pertsona zaharrenei makila emango diote udaletxean, eta 11etan sake partidak aldi berekoak zein aurrentzat, 11:30 nola ez Mesa Santua, eta amaitzen denean San Anton de Armuru egoitza bizitatuko dute. Buruan den irteera izango da 12etan ere, eta 12:30 adinentzako mokadua eta musika animazioa Juan Urrutia plazan. Ordu 1:30 umeentzat apar festa, eguraldiak laguntzen duen, ze gaur berez, eguraldia parrandarako egokia da, epela, ez du bero izugarririk egiten, baina gero bihar apar jaiarako idealena izango litzateke, beroak apur bat ez dutzea, gehien bat umeentzat. Ordu bietan aurrentzako Baskaria Udal Parkean. Hemen ditugu gure artean Eusketarrakeko kideak euren kideak berotzen eta astintzen. Bueno, hemen apur bat giro hooliganeroa gure artean. Eta bueno, ja esango nuke
ia kuadrilla guztiak heldu direla, edo bueno, ia kuadrilla guztien kideak heldu direla, ze, bueno, ditugu Trotar, Euskotarrak, Elboli, Txabolakoak. Bueno, hemen Euskotarrakeko ordezkaria aita santua izango balitz bezala, ba, jendea agurtzen. Egia esan da nahiko, bueno, nahiko bero dago, nahiko estu dago hemen balkoian giroa. Egia esan da, inoiz baino neurri zorrotzagoak ezarri dizkigute hemen sartzeko, baina nik behintzat ez dut nabaritzen beste urteekin alderatuta. Esango nuke geroz eta jende gehiago dagoela balkoian. Eta, bueno, hemen komunikabideen eta kuadriako kideen arteko elkarrizketak, ea nor baino nor, egon behar den. Baina, bueno, modu nahiko diplomatikoan ari gara konpontzen hau. Ikus ditzakegu hor, bueno, zera Txabolako batzuk prestatu direla kartelarekin, baten bat jarri duela zira, ez dakit espero duten euria egitea edo, hortze datoz gaseosa botilak, orain badakigu zergatik jarri duten zira, hemen ikus ditzakegu ja Juan Urrutia plazan, bi gurditxo, nahiko beteta edo ia ateratzear, gaseosaz beteta, eta suposatzen dugu, txampaina nahiko garestia denez, holan botatzeko jende artean, izango dugula gaseosa agian onaino. Eta hemen ja estropada batzuk ditugu lurrean, ere Euskotarrakeko kideak ja berotu dira nahikotxo. Eta bueno, giro bero honekin hurbiltzen ari gara geroz eta gehiago Iguarrakoaren jeitxierara, nabaritu dezakezue, jendea gutxi gora bera hurbiltzen ari dela plazara. Egia da, ez dagoela guztiz beteta plaza, baina askotan kuadrillako kideak ez direnak geratzen dira apur bat alboan, esan dakoa ez, gaseosarekin ez bustitzeko, eta baina momentuz, geroz eta beteago gure plaza, gure Amurreko plaza, eta herriareneko kide batzuk hurbiltzen ari dira ere plazara. Jarriko dugu Juligan une hau zuentzat. Para ni bat, ni da txaragurak, ni herriarenak, ni siquiera los Trotar nos podrán igualar. Apur bat lehiakortasuna sustatzen kuadrien artean. Trotart eta herriarenak eta abar gogoratuta. Hor dugu, bombo apurtu arte, uste dugu hemen izango dugula burrumba ederra. Eta geroz eta biziagoa giroa hemen, plazan. Eta geroz eta handiagoak kuadrillen taldeak. Hasi gara, dozena inguruko taldeekin, eta jadanik, 20, 30 edo gehiagoko taldeak ditugu. Eta norbaitek ez baitu Mariaka eta Mari Gabon ezagutzen, eskatuko diogu gure kamerari erakusteko Mariaka eta Mari Gabon, aterako direnak batuere batukadarekin. Orain dela gutxi Aiaraldeko mendiak bizirik bota ditu musika erraldoi batzuk. Jendeak han hemenka botatzeko, ikusten da mugitzen hasi direla.
Eta geroz eta bombo gehiago, ja heldu dira, elboliko bomboa ere heldu da. Eta hasi dira bustitzen eta irekitzen ja gaseosa botilak. Egia esan da gaseosa botila pilo dago, orduan apur bat goiz ireki dutela esango nuke nik. Eta, esan bezala, agian ez da aurtengoa txupina zurik beroena, eta jende askok agian ez dauka gogorik, bustita joateko etxera, baina txabolakoek zera, batalia batean egongo bagina, txabolakoek ireki dute arrakala ederra beste kuadrien artean, eta nahiko gutxi dute herrigunea. Eta, botilen jaurtiketa, ez dakit baten batek ez duen bukatuko, etengabeko horretagunean, ez dakit gaur etengabeko horretagunean medikurik dagoen, orduan agian komenigarria da botilen kolpea ekiditea. Ekizue eskualdean, osakidetzako egoera ez dela onena, larri aldietara joateko. Eta, badirudi apur bat kaosa aldendu dela, ez dakigu noiz arte, hemen dugu botila bat. Nahiko hurbil pasa da botila hori, egia esan da. Eta badirudi botila guztiak agortu arte izango dugula hor utxune eder bat plazan. Badirudi txabolakoek ezarri dutela nolabaiteko utxune sanitarioa euren inguruan. Eta hor ikus dezakezue nola dagoen giroa. Hola. Me da una chavala y la... ¡Para! Hola. Uste dut, apur bat kontrolez kanpo geratzen ari dela botilen jaurtiketa. Kristal botilaren bat apurtu da. Eta, ea jai giro herrikoia itzultzen den, plazara. Momentuz, esan bezala, nahiko gutxik plaza eta botilen jaurtiketa nagusi tamalez une hauetan. Eta orain, kuadrillei eskatu diete ordezkariei sartzeko barruan, eta, sartzen ari dira, eta hori baliatu dute kuadrillek, sartzeko barrura, hemen ikus dezakegu, jende gehiena sartu dela, barrura, eta laster, txupinazoa izango da, balkoia usteko deia jaso dugu, eta badirudi momentuz bakarrik edabideak eratuko garela balkoian, eta hemen ikus dezakezue jende hau guztia zegoela duela gutxi balkoian, eta orain unea heltzen ari dela, esan bezala, plaza beteta ikusteko, iguarrakoa ikusteko, eta orain jendea protagonista. Badirudi botilen borroka amaitu dela, itzuli dela lasaitasuna plazara, lasaitasuna jai giroa, hobe esan da. Eta ea mantentzen den horrela, eta ez den gertatzen inolako istripurik. Eta, guztiek disfrutatzeko aukera izaten duten. Aipatuko dugu ere, eskuman, gure eskuman, balkoiaren gure eskuman, udalak prestatu duela gunetxo bat mugikortasun arazoak dituzten pertsonentzat. Orduan, zenideren bat edo lagunen bat baduzue, mugikortasun arazoekin,
hori izango da bere tokia, kontzertuetan parte hartzeko, eta gauzak inolako arazo barik ikusteko. Bueno, aipatu dugu botilen jaurtiketa eta apur bat errespetuaren beharra jaietan, eta errespetu hori nola ez eraso matxistei ere eragiten die, eta bueno, gogoratu badaudela protokoloak, Amurrioko udalak, Amurrioko mugimendu feministak prestutako protokoloa eraso matxisten kontra, eta bueno, tamales horrelako egoeraren batean topatzen bazarete, gogoratu badagoela telefono bat deitzeko, eta bestela, bueno, mugimendu feministarekin ere harremanetan jartzeko aukera duzuela. Badirudi txupinazoa nahiko hurbil dugula, 3 minutu baino ez dira falta, baina hemen balkoian, bueno, irrikaz itxaroten ari dira txupina. Orain hasiko dira kuadrillako ordezkariak ateratzen, hasiko gara Jone Sánchez, Jonerekin. Jone Vallejo Sánchez, trotarteko kidea, aldi berean ikus dezakezu hemen, bueno, zuziria prestatzen ari direla, hortxe boliko kuadrillako kidea ere. Euskotarrakeko kidea ere, orain bai, badago jai usaina. Segundu gutxi falta dira ja jaiak ofizialki hasteko. Bai, dantza lagunekeko kidea eta txabolakeko kidea eta jaien ordezkaria aterata. Gutxi faltako zaigu txupina jaurtitzeko eta, bueno, txupinarekin batera konfeti jaurtiketa ere. Orain bai, saio agerrarekin. Ordezkari guztiak daude hemen, balkoian. Eta aterako da, Raiza Alaba oraintxe bertan. Txaloak hemen barruan, Raiza Alabarentzat. Raiza, bueno, nahiko mimetizatuta kuadrillako ordezkariekin. Eta orain da udal ordezkariak. Eta nola ez, bueno, benetazko protagonista, kuadrillak, herria bera. Hemen ikus dezakegu kuadrillen inguruan jendetza batu dela. Eta prestatzen ari direla jadenik txiskeroa, nola ez, zuziria botatzeko. Iguarrakoa oraindik geldirik, gutxi falta da bere galdi hasteko, baina momentuz geldirik dago. Eta esan bezala, plaza guztia bete zaigu. Kuadrillak ditugu lehenengo lerroan, baina atzean geroz eta jende gehiago. Eta hortxe doa zuzirian jaurtiketa. Ofizialki hastear dira Amurreko jaiak. Orain bai, hasi dira Amurreko jaiak. Lehertu da festa. Musika entzuten da. Kuadrillen algara. Konfetia eta orain bai, Iguarrakoa geroz eta hurbilago. Hemen ditugu sekulako pogoa kuadrillen artean. Entzuten da. Entzuten da musika. Kuadrillen artean ari dira mikrofonoa pasatzen, euren kideak astintzeko,
eta motibatzeko, eta bitartean hor daukagu plazaren erdian nahiko pogo matxiruloa egia esan da. Baina bueno, zera festetan bete-betean gaude jadanik, konfetia dena inguratzen, eta Iguarrakoaren hegaldia nahiko motela aurko. Nahiko motela, oraindik ez du plaza erdia zeharkatu gure pertsonaia mitikoak. Eta bueno, konfetia ikus dezakezuenez, konfetiak badauka aipatzen den kuadrilla bakoitzeko kolore ezaugarrien, bueno, esanguratsuena. Helborien kasuan, laranja, nola ez. Trota artea ze izango da, txuria, ala, ez, urdina, arraroa, berdea izanik, bere kolore esanguratsuena. Orain, bueno, euskotarrakeko kideak eta orain bai. Hemen dugu Iguarrakoa balkoira heltzen denean, esan dezakegu txupinazoa guztiz amaituta dagoela. Bueno, eskatzen dio jendetza batu zaigu hemen balkoian. Iepa! Bueno, baten bat, orain egaka, Iguarrakoa bezala. Baina, bueno, Iguarrakoa hemen daukagu. Iguarrakoa heldu zaigu. Eta orain bai, ofizialki jaiak hasi dira. Orain jartzen diote jaietako zapia Iguarrakoari eta berehala hasiko da batukada. Orain txalo zaparra da ze ofizialki, naiz eta jende gehienak ez duen itxaron, bueno, Amurrioko jaiak hasi dira. Eta jaiekin batera, bueno, gogorazpen bat, musikekin eta mezu batekin, bueno, errespetuzko jaiak, inolako indarkeria matxistarik gabeko jaiak, behar dituela Amurriok. Orduan, bueno, Amurrioko jaietan parte hartzen baduzue, gogoratu mezu hori une oro, txosnetan, kontzertutan, kalejiratan, edozein unean, bueno, inolako indarkeria matxistarik gabeko jaiak izan behar direla Amurriokoak. Mezu horrekin, bueno, ateratzen ari dira Amurrioko udaleko lehiotik, musika moreak, apur bat mezu hori indartzeko. Bozgorailuetan entzuten den mezu hori nolabait azpimarratzeko. Eta bueno, ematen du txupinazoaren momentu zukartzuenak pasa direla. Bueno, nolabait gaina jo dugula, eta orain, bueno, maratoi luze bat, sprint horren ostean maratoi luze bat daukagula aurretik, hainbat egunezko egitaragua dugula. Gogoratu gaur, 7:00 izango dugula batukada, eta handik aurrera kontzertuak, erromeriak, hip-hop taldeak, eta bihar ere, bueno, bihartik aurrera ere, horrela izango dela, goizetik, aurren eta nagusien egunarekin hasita, gogoratu aialaldea.eusen daukazuela egitarago osoa, eta besterik gabe, jendetzarekin uzten zaituzten.